Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Ongi etorri Sartadiako 5. atalera zuen. Aixo da noi. Ba, oso ondo. Oso pozik, ja ekaina, bizitza aurrera doia. Izan menean eguraldi hona azten da, eguraldi hona eukidugu, geixelkoa, kristoneko berua. Zemos azkenengo gunak, Andrea, zein dozu konta Ba, behitu. Aurreko azte buruan egon eskuadriakoekin etxe rural baten, ari izkunen, super ondo, pasagot, super ondo, gainera manean lehenko aldiz, bitxingentzat aierran eskuadriakoei, nengoala emozionada biba dauko hola zuekeko. Ba, ikusi dugu zure sare sozialetan egon zinatela bitxingentzat aier hori eitzen. Lo más, behitu, belartxako honeko herriako batek egin zoztan. Batematez baldin bada entera bondiokan, Andreak itxen ditu belartxakoak, koiarrak, bai. Sobrixuak, erastunak. Eta dauko zue, hola zueken, erosteko, ikusgai, albuma, dana. Support your local friend. Eta sortzaile. Super ondo. Eta hori zuk zein dozu hando? Ba, azkenengo gunak izan da lo, relax eta danetik. Osa, ja rekuperauza jaixetatik. Ba, eske ondiokan me está costando. Zueko getama urte, badakizue. Ja, eske fuertea. Gero eta zailagoa da. Adibez, eske jaixak eraman ditut super ondo, baina jaixak eta gero izan da, bi aste honek, ostra, kansantzia akumulau esaten dana. Baina ondo, posik. Azte buru izan da bastante relax, lagunekin egon nintzen semikapa Ai, me encanta, que estan venía más. Por cierto, nere kuadriakoak irabazi zebela, claro. Las chimpartas? Bai, deitzen zian txikiteo kasu honetan, porque intzen fusiño bat, beste jende batekin. Vale, ondo, baina, super ondo. Egisa da, gero bai, eguraldi xapiskatxo bat freskatu indabela, aurreko aztietan indaben, bero toxiko honekin, nos hemos refrescado un poco, oso ondo etorri da. Eta zemizu azte buru honetan? Beitu, azte buru honetan daukat, gauza bat ezin dutena kontau, claro, da sorpresa, claro, eska hau bezin gote bane esan zuet. Nik ez dakit. Bueno, gero off the record zango zuet, baina azte buru honetan kanpora noia. Qué fuerte. Bai, eta asteburu honetan dago euskaltzalien. Bai, kontxeibak deitutako mobilizazioa, martxia, da, euskaltzalion, martxia, Iruñan, ekainak amairuan, bosteerdetan hasita, eta hemen de kuestioniz izango da la manifa, baina 3 bloketan hasiko da, 3 aldarri da euskelako, eta euskaltzaletasunana eduki sortzaiok, emamia dugu, irakorria dugu, pregoia eta txupina bota, osea, me caigo muerta, zuek, imagina un nior. Ando imaginau. Ba, niri dut gat superpolitxa, Osa, euskaltzaliaen topaguniak, kontxeioak barkatu aukera hau ematia, euskaraz sortzen daben, sortzaile, eta azkenian gure aldarrekapena itxia bai modu horretan, niri penia mateosta ezingo nahizelako egon, gainera gogoa daukat, ez bakarrik zurekin, baizik eta beste jende batzukin egotia, baina, nik uste ondo pasauko zuela, espero teguraldi hona itxia, eta gogoratu bloga egongo da. Bai. Eta ze pasau da gure bizitzetatik aparte munduan? Gure bizitzetatik aparte munduan, gauza asko da bizte gertatzen. Andrea, Maiti, badakizu gerriak jarraitzen dau, Israelek Beirut erasotu dau berriro, Trump dago horren plan esaten ez daki kuantos, sin más. Nila nagona da pixkatxo bat gerra honetan nahaztuta, ze azizan hor Israel, Palestina, gero sartu zian hor jokoan kialde urbileko pila bat herrialde, nila ez dakit, zeinek erasotzen da ben zein, nago ja supergalduta, egisa da, aspaldi bai, albiste gixak ikusi gabe. Ez que nire ustez, gerria, modu individual baten, individualista baten jokatzen da bizela, eta uste dut honek ondorio larrixak ekarriko ditxula orokorrian munduan, eta bat ezbe, pertsonen izaeretan. Ze geroz eta gorrotu handixo bat dauko danok barruan, eta pixkat... Gero bai ematozta pixkatan morrua, ze gerran inguruan hitz egiten dugun bakoitzian bebai beti herrialde honek aipatzen ditugu, eta zigaztu, hor dagoela bebai Rusia eta Ukrainian aldeko gerria jarraitzen da, bela, Afrikan bebadare bastante... gero... medioek bombua ematen dutzen herrialdeetan ikustenak gerrak darela, baina eski horren atzian beste 1000 gerra dare, eta askotan uste dut erabiltzen diela gerrak... Aitzaki bezala. Bai, tapatzeko beste gauza bat. Hori da. Adibidez, beste, azte buruan gertaudan beste gauzat izan da, 1.000.000 pertsona baino gehiago Madrilen elkartu diala aitxasantua edo papa edo pope inglesez, bera ikusteko zuek,
Ez dakit, flipatzen nago pixkatxo bat. Eta aparte, papa hau, Aitza Santua, geratu biazan, sexu abusuak jasandaben biktimekin, aste honetan, parite bat da hau, zera, ez dut ulertzen. Pentsatzat, un puto de circo, ez dakit nola dituko jakon honei, Christy washing edo lako zehose. Pues literal. Es que pentsatzat, como jaja, me estoy riendo de ti. Es que, bastante fuertia pentsatzat, eta... Gainera deitzen da León. Uste dut, Aitza Santua. Ez dintzen nien palo. Ikusi dut bideo bat, pasau ineban, baina ikusi dut, batek unien esakortatzen zeiek, indabela komentatzen, oinarteko Aitza Santu guztien outfitak. Ez dakit. Ikusen eban bideo bat, monja batzuk urdinez jantzita, eta esan bideo bat kaletik, monja horrek tipa prozesinio baten abesten como locas, baina eski igual zeren 500,000 monja, eta zanean, The new fenomeno, tu, Bad Bunny eta gero hau. Hori komentako dugu gero, baina, bestalde haukogu, ez dakiten tera usan, baina espetxe berri bat eukiko Euskal Herrixan, Zubietan, eta ekainak 15 salduko dabe, ja, eta, pizkatxo bat, lerroburua zan, rollo, frontoia, kiroldegi bat, berdeguniak, liburutegi, gimnasi xeukiko dabela, eta en plan, rollo, espetxe, zela da, eredu berritzaile bat izango dala. Sinisten dozu, Daukatemen iritzi kontrajarriak, porque, oso ondo dago ez, baldintza duinetan bizitzia eta hori dana, baina... Jarraitzen dugu espetxe bat izatea. Claro, espetxe bat da, eta zenbateraino nahi dugu idealizau, edo... ez dakitan idealizau itza oso ondo, baina zenbateraino nahi dugu esan gauza honek, ez dagoen gaizki, espetxe bat da, baina baina ikusi ze baldintza honak dauzken ez, dauke berdeguniak, dauke frontoi bat, hola, espetxe baten dare. Ez da idealena, no? Espetxe baten. Gero daukogu bigarren Aitza Santua. Kasu honetan dela Bad Bunny, momentu honetan dago en plan on fire, Bad Bunny, zenbat zian 11 kontzertu edo 12 kontzertu Madrilen, ze polemika sortu da Bad Bunny kasita etxetxuakin. Bakiz bergarako bat egon zala. Bai, flipau indaban. Gero komentauko jau gure gonbidatuai. Bai, porque xokeadas vibas. Xokeadas vibas. Polemika total, porque claro, gauzia da, lehenengo kontzertuetan egon diala jende oso hetero... Normatiboak. Cis heteronormatiboak. Cis heteronormatiboak eta gorputz oso, estereotipatuak eramaten etxe horretara. Eta oso expuestuak. Ez que, claro, da eskaparate bat, hori. Elit, eta gero kegatzen ga, nik uste dut, kontzeptua... Eta aurrekoan ikusi nuan bideo baten, da uste bastante konpartitzotela, kontzeptua como tal, bere herrialdeko etxetxo hori irudikatzia hor pentsatzen gat oso politxa, baina gero da, zegaitxik eman bihotzazu fokua bakarrik korputz mota eta estatus altuko jende bati, ez? Total. Uste dut aldozula hori baliatu, aldarekapen oso politx bat itxeko, eta inkluso izatia intergenerazionala. Bai. Seguramente bere lurraldian izango dan bezala, eta gorputz motazko gongo dienak, hostia, baliatu ondo, eta ez polemika sortzeko. Ez dut esaten ez dienik egon biak. Bai, total, azkenean gertau dana ze izan da, Andrea, kriston polemikia sortu dala, que lan caído palos por todos los lados, eta ordan zein da, azkenengo kontzertuan, hasi dia de repente, perfil desberdinak sartzen. Claro, venga. Washing. Eta Lola Lolitak beba ikuidau movida, etxe horretan. Bai, gero gona iziku usten Lola Lolitak igotako bideo bat, esaten berez ez dala como lan pintau, ez dakize. Javi Oioz ikusi bia. Javi Oioz jarraitzu zuek. Eta azkenengoa daukogu, zela ez kirola. Eta hasi da, traineruak hasi dia, eta aurreko asteburuan egon da Euskadiko traineru txapelketa. Ez neban espero albiste hau ekarko zinunik, baina ez que... Azken aldiko gauzak. Oriok irabazia gizonezkotan edo mutiletan, eta arraun lagunak nesketan. Ez que amuerte hori bak, ezuek gure etxean. Zuzetaletakoa zan. Hori xokua, ez que gure etxean hori xokua ga. Bai. Ze, nere lenguzua, Jinik ja nire lenguzua ditzagat, baina arit nire lenguzinan bikotia. Bai, da hori xokua, hori xo nintzen arraun. Orduan, gure etxean ga hori xokuak. Nik egisa esaten botzut ez dut asko jarraitzen arrauna. Egisa da gero eukidotela lagunak, baina arraun lagunak ez. Esan behan otzun, bergarako nerea ez dago arraun lagunetan. Bai. Baina ni amuerte hori. Haupa nerea bebai, baina ni amuerte hori. Ni amuerte nerea kindagon taldean, horregongo naiz. Eta honek dira, astonetako 5 lerroburua. Oso ondo, indogula repaso txiki bat, baina gure gonbidatuak, eskezelako gomaztuek. Ez arete prez gaurko gonbidatuan dako. Así que bueno, aurrera, Zartagaia!
sartagaia. Bueno, zuek, gaurko atalian daukogu gonbidatu oso berezi bat, gurekin daukogu Ian Ruiz. Kaixo. Ai, otxika. Se posa mineotia. Ian, es que haya más xokeada viva. Konexio bat, mantendu berdo hemen. Konexioia. Kriston ondo jungoa gaurko, baina se posa, zuekin mineotia. Se ondo. Es que hau da, como pixkat zirko, oza da, gu normalian olaga, baina eski dago kamera guri grabatzen, orduan da, love. Bueno, norbaitxek ez baldin badau ezagutzen, Ian bera kasetarixa da, zaraustarra, eduki sortzaia, salserua, Gaztezulon, Matxen, Marmarrian podcasta, ez que danetik itxen dau, incluso modelo lanak bebai esango ginuan. Bueno, zaiatzen nahi. Ez dirudien arren. Eta, bueno, gurik ez da ilusioa itxauzku. Egotia gaur idatzi zeniaen eta esan un. Ez que ya está, gabonetan den urtetan ez dut ezer eskauko. Opari paregabea. Llama. Una falsa. A ver, bueno, eskauko, claro. Pero esan on, ez que sartadia, ya está. Ikusko du gero zure blogian zesaten dozun. Jakin hau publikauko dala lehen hau Ianen bideoa baino. Orduan, hau ikusi hostian, eukiko dozue Ianen bloga ikusteko. Ante todo prekaria, orduan, claro, zaila da gauzak aurrera. Gauzak nahi tutenean igotzeitut. Bai. Bueno, baina hori behondo da. Zure perfila da. Ez baina nahi zuetan, igual, azteko bloga eta igual, azte hortako bloga, bi azte berandu igotzet, orduan te quiero decir. Bueno, baina hori ondo dago, hori jende asko kitzen dago ez jakiteko nun egon zan, osea, donu zaren. Karo, horregatik aniten, no? Nere kasua ez da, Karo, baina beste sare sozial batzuta, maldin bazare publikatzen estorixak adibidez, arela ez dakin nun, ja, bai. Ez, nik bazpare, osea, ez da en plan, ez erakusteko una on, sino es que ez dit ematen bizitzak, da pixkare bai pereza mateu, editatziak, osa denak, zuegre, bueno, que maiz a kontar, zuegre duki sortzain izan da, bai, ulertzeko. Bueno, Ian, pixkatxoat zu ezagutzeko ingotzugu galdera holan askar erantzutekoak, tale, lengua da zela definitzen dozun zure burua hitz batekin. Irko, mamarratxa. Nik ustet, berezi. Esango deu. Vale, nos gusta. Guk salsero jarri dutzu. Salsero, bai, mamarratxo. Ez que gauza gehiago esango ditu, ez que hitz bakarri. Hitz batekin berezi. Berezi, bai. Vale, gustatzen. Special. Bigarrena da, pertsona batek lehenengo aldiz ezagutzen dutzunean edo ikusten dutzunean, ze sentzazio usten dozu sortzen dozula pertsona horrengan? Nik ustet konfiantza ematetela, ze pizkat ikuste zirkoan naizela, no? Eta ere bai, pues, gustatzen zaita azkenean urbiltasun hori erakusteaz, justo guezagutu itega, baina, bueno, ere bai pia bat gustatzen zaititzeitia, orduan, nik ustet urbiltasuna eta konfiantza transmititzetela. Eta benetan nola da? Espero deu baiet, zuek. Andrea, zu lehenengo aldiz, Ian ezagutu zenuanean pertsonan, oza, bazkaixan. Nik izan, baina, circo de persona, en plan, oso ondoruan biaga. Oza, izan zan, ikusinean, de hecho, gutxi lehen hau, zure bideoren bat, eta zenan, zein da persona hau, eta zebaz da ondio nire laguna. Eta gero, agertu zanen, eta nik zanen, eskizelaz da izan, Ian agertu zan, berandu ze, arazo bat eukizeban trenian, eta agertu zan, kaja batekin, gaietekin eta gauza ezberdinekin rollo, ai ama, eske aplasta hogin jat, eske ez dakize gertu gat, eske, baina izan zan, entrada portolo alto. Baina, hildu zanian, eta gudanuk kajara, eta Ian, no? Bai, en plan, iskin baten, en plan, almarginada, no? Ose, azkenen, bueno, denak gaieta, eneako gaietak, enea honenak zazte. Ez que, claro, ose, esan on, bueno, zehoz eramangoet, bueno, behaiek proposatu zien. Kompensatzeko berandu eltzia. Eta esan zien, eraman gaieta hau emeze gure parte, zio, obvio mikrobio. Claro. Ze, bueno, honen adia, eta, karo, gaietak ikusea denak, eta Ian, bueno, iskimaten hola. Ian hola iazikatzen, mentira. Hori da, bueno, bai, egia, eta bloga grabatzen, eta gero, hori, Andoni eta Andrea Torrizian kasoitea, esan zen, ai, firma unien, tal. Ez que gero, bintezen saldun bida, porque hau, bai, azkenean dirutxo. Eta hirugarren galderia da, bai, egia. Telebistako reality batian parte hartu bihar baldin bazinuan, zein eta segaitxik. Vale, hau oso zaila da, ze denetan hartuko nun parte. Bai. Osa, rollo gran hermano bat. Bai. Baino, ez dakize ba igual grasi gehiago emango nun, o bueno, emango zuen ere pertsonaiak, baserrian baten hola. Te lo juro, pensaba. Bai, ze, oza, ez dit pegaten, ta... Ba, gero nik uste dut ondo melatuko zinela, Bai, zuk uste? Bai, en plan, circo máximo, baina quedaría ser Bai, en plan, traktoriak. Ni izango nintzen geixau, rollo, ba hori, gran hermano bat... Ez que gran hermano bat, irutzait oso komodua, ze ez da ezer egiten. Eta tiki etxian, claro.
A ber, gero rollo aventurazko bat bai gustauko jaten. Rollo supervivientes. Ez dakit gero hor zer la funtzionauko neban. Konkizentu. Ja. Konkizes. Osa, geixau supervivientes playan botata holan. Ni jongo nintzen sindudari gabe gutarrakera. Ai, bueno, ere bai, claro, joe. Baina eske gutarrak da como la versión barata de Gran Hermano euskeraz, ez? Esango nuke, baina... Ba, niri hori gustatzen jaten. Baina pixkal lotzia matez ostan nintzen apunta, nire kuadreako Bueno, Mercedes. Sako pegatzei zuei. Ja. Osa, gaina gutarrak instalia zenbat urtezen eskain. Ba, nik justo, adin hori, oza, en plan, 2 urte gutxi hau edo. Nik eukegonan emezortze meretzi. Claro, nik hor... Alzinen jugun, eta ni hor, raio manera... A ver, nik konfesau biharra daukat, eldu zala mesuren bat, nire Facebookera, porque epoka horretan, Facebooka eramaten zan, kastina itxeko. Ando! Si lo digo, es que México neuan. Bueno, justo neuan México, bai, aparte, en momento horretan no era yo muy circo de televisiva. Ja, aldetu lertu, igual ez da momentua, igual ez da deprest, olako, ba, bueno, ikusgarritasun asko dakan programa batea juteko, no? Baina, bueno, berezita aliman ikusetko 3 apuntauko gala, ez da jende gehiago. Baldimada gorti produktoreren bat hau ikusten, mesedez, biou, reality berri bat, eta biou guk parte hartzia. Baina proba gabe, keni buf. Bai. Bueno, proba gabe, baina fizikoak ez. Hori da, gaixo pentsatzekoak. Nola zan, tipo payasoena, tipo humor amarillo euskeraz. Bai, bastante fail izan. Ez, oio, no sé qué tipo, oio bat zan ikonitua. Bastante fail izan. Bai, nire klaseko batek. Jainaga zegoan hor. Bak ez hori bai zerrek... animauko zin asko, wipeout moduko batek. No, es que... Imagina wipeouten gu, rollo bola hundi horietan salto egiten zirko. Oso nahi zango. Nire kuadriako esperientziak bastante olakuak izaten dira, eta traumatizan. Ba, bueno, urrengo baten zurekin noa da zure kuadriakin, zenik probauna. Ba, que zer dan hori blog batako. Xanisek esatun bezala por el engagement, dena. Ginen azte buruan xorro xinera. Eta dala urjauzi bat dagoena. Bai, baki zer dan. Vale, pues ginen horra, eta momentu baten, aurreko gunetan eurisa egin dau. Hortan zeman pixkat labankor. Eta ni naiz munduko pertsonaik torpiena. Eta lagundu zuezten bajatzen tipo harritxo batzuk eta zaneanik. Zuek jausten manaiz mesez, eta ara mobi eta garra bau. Eta Andrea, baina, lagundu beko txukutani, eske zuek jausten manaiz behintzat rentabiliza un biota. Hori da. Hori ni beti izaten dut. Moratoi bat eukida, bideo grazioso bat, que moratoi bat eukida eserrez. Claro, guztizados. Minartu erbalimaet, mesedez, ja, behin jarrita eduki sortzaileak izan da. Tipo, hostia tremenda balin bada rollo ambulantzia, ez. Bueno, es que igual bai. Ez, bueno, a ver, igual zureto de momentuan rollo esateko, ja, baina beti. Bai, Bai, bueno, ian, eta demoralde honetan gabizitzen superpop test bat. Vale. Ono se encanta, bakizu edan. Claro. Vale. Ez. Ya, me parece tan fuerte. Superpop zan revista bat. Bai, rollo, oparitxoak indaula etorte zana. Eta zan un poco de cotilleo, ez dakizer, eta horritzen zian test batzuk. Vale. Hordan gaur, Andreak ingo dutzu test bat, jakitzeko zure personalidadia, edu sortzaile bezala zein dan. Orduan, ingotzu galdera bat, eukiko zu A edo B aukeratu biozu, eta gero, segun eta zenbat A edo B aukeratu dozun, naiz mota bat hori da. Vale, bos galdera dia. Bagoiez, lehenengoa. Eskerrako. Oie, zure bideuetako bat birala egiten da, baina polemikia sortzen dago. A, segiduan erantzun bideo batekin eta polemikia helikau, oza, que hablen de ti. Edo B, isilik geratu eta 2 egunetara gaixan inguruko meme bat igo. Total. Pero dudas. Bigarrena, eduki sortzaile batek kanzela huitzen zaitxu. Bueno, atrebiu. A, zure berzinua eman bideo baten eta jarraitzaile izan en plan defendidu porque ni ez naiz hori. Edo B, ignorau eta zure edukisa sortzen jarraitu como si nada hubiese pasau. A ber, egokiena B izango zan, baina nik uste eta. A ber, zuretaz gaizkitzeiteu eta isilik angatzesea. No nos pasa. 3. Kriston kolaborazio hon bat proposatzen dut zuen, belan diru asko dagoena eta artian, baina ez dator bat zure baloriekin. Vale. A, dirua da eta bizin bia naiz, no? En plan, ez loker nahi. Eta B, ez esan eta zure baloriekin aurrera egin. B. Bai, nik uste danok ingo genula B. Nik uste baiet. Osa, danok maiontako. Bueno, millones baldin bada igual. No mientas. Me trago el chorongo. Laugarrena. Algoritmoak faiau eitzen dutzu, eta zure bizitek bera eitzen dabe. A, clickbaita erabili jendia erakartzeko eta bizitak areagotzeko, edo B,
motxila hartu eta galdetu lagunei eta ingurukoei. Zen edo zua ikusi, ze uste zua betu biotela, ez dakit zer. Leno A esango nun, eta guain B esatet. Benetan. Vale. Oso, no, oso. Gero kontauko zeba. Bueno, ez dakit aldan, igual askarrian. Leno gira, asinitzanean edukia sortzen, interneteko mundua ez dezu ulertzen, orduan batzutan dazkazu X visualizazio, da gero igual, bi. Ta nahi horrek ez da azarretu itezila, baina bai frustratuz esaten un, bideo asko kurraudet, ta nitxusek ez du ikusi da, pena bezala matezin zera, como, atzeko lan azkenian tal, no seke, eta orduan, preokupau bezala itez, baina bain ja ez, pizkat ikasi gindet, ez? Ze bestela harreman toksiko bat bezala da kasu zarekin, neri beberriñak gertau horregatik. Orduan hori, nik uste oain txertan da nire osasun mentalan zatonura inez, B. Oso. Perfecto. Eta azkena, eguna ondo bukatzeko, A, mobila begiratuta azkenengo aldiz zure sariak zela doia zen ikusi. Vale. Edo B, mobila modabion jarri, seri bat ikusi eta sari eta zaztu. Obviamente A. Bai. Bale, Ando? Aguargizio. Bueno, gehiengua izan dia A, orduan, ian da, benetako saltzero intensua. Eskerrik asko. Irakurri. Bizitza virtuala eta erreala nazten dituzu eta zure komunidadiak horregaitxek maitxe zaitu. Edo gorroto, baina beti zuta zeitzen da beberra. Baina kontuz, errein aldotzula. Ez diterreko. Es Reinaldotzula rollo. En plan, me quemau ya. Suri, o sea, te puede quemar como persona. Ja. Aldo izan, baina bueno, hain gozez. Ondo. Espero deu ezet. Ta gaina olako tokita etorritan. Es que, bueno. A verdad, nik bai esan biharra daukat, ian, ezagutzen dugunetik behintzat, bastante naturala dala sare sozialetan. Osa, dala benetan dan bizelako. Bai, hori da. Igual badago, igual egon alda beste jende bat esaten dozuna, notatzen dala geixo baktuatzen da gola edo. Gero bai da, segun ze bideo mota etxe. Claro, segun ze mood, vibes. Baina, orokorrian esa pertsona bat itzen dabela papel bat sarietara. Ja, mi esker berdin, Esa modak jarraitzen dozun pertsona bat orduan. Gaur modan inguruan eta estetikan. Gizurra, eta hor, inbiot, dan jun ikustera, mesedes, ianen bideua, jolazten futbito. Ez da bela modak jarraitzen, zeba jungo esan, ian bestera futbito jolaztera. Por el FOMO. No, cariña. Bueno, nik esan berrakat azkenean, herritako auzuak, apoia hauen berdiala, hemen ere woke momento hau. Eta, auzoko azken portuko komisiokoak, beti antolatu de futbito, da, kuadriako bat amaia, muixuz, komisioan dao, eta animatu entzeko, etorri, no seke, ni kagada biba, sekaro, nita futbola bakizue. Que no es matching. Baino, esate izuet, kreston giro ona, osea, tope babestuta zentzen giro sanua, eta ondo jolastu nun, rollo kainuak taola initun nahi gabe. Bueno, nahi gabe. No, dik bestela nola ingoitu kainuak. Bueno, bideoan ikusten dala kalidade. Bai, no. Un poquito batzutan galduta. Batzutan, bastante. Baina, nik esan un engagement, burua hotz mantendu ez. Baina, niri pentsatzen superimportantia ikusteko kirola, batez be, gizonen espazioa da dien kirolak, mundu guztien gantzat aldiela izan, eta tipo herrikoia danean beste ikuspuntu batetik hartzen duzula. Eta hor guai dago, besori sentitzia, eta nire galderia da, ze outfit jantzi zinun. Es que kiroleko ropa zirko máximo, ze kirola beti gainea, kiroleko erropa, zer da hori? Niri batzutan gustatzen jate. Gauza espergarrillo ez da. Ez, gizurra. Bueno, badago kiroleko ropa super txulua. Oin dago super modan, eta balio izkizue, Ez. Balio. Claro. Gorputzian balio be batzu, porque taiak, kariña. Ja, hori egia da. Eta presioa, aparte nire kirola iteko beti naiz team beltza. Ze, pizkat, kamuflau esela ite izu, no? Inseguridadeak eta tal. Eta orduan esan umira beltzez, noa? Gero txalek. Zuen talde dana. Hombre, nik esan un beltzez goaz. Vale. Beltzez goaz. Ni jolaztu, baina beltzez goaz. Claro, beltzez goaz. Batek etekan beltza, nik esan, Zela ez daukazu beltza. Claro, baina eske beha da, super gym, tal, no seke ordu. Nire bai, gym ez, baina koloritzu, baina beltza. Baina, claro, nik ez dakat en plan kiroleko ropa asko. Ze gymea juteko, 2027, vale? Baina piztina juten aizelako, ez da ber, claro. Ez que, claro, biz baino jantzi xan. Claro. Vale, eta hemen daukat, zeukagona apuntauta hemen, modan inguruan inbea dugula gaur berba, eta hemen daukat apuntauta, bantxen uda dator, traje bainoak, tal. Oin komento dozula, piztinara juten zala. Zeiritzi daukozu traje baino fardapuen inguruan. Mira, es que, beitu,
Ni beti nago alde, en plan bakoitzak nahi du nahitiana, eta tal, hori debekatu inberko. Es que debekatu inberko. Una aberración para la vista. Nik gauzat esate zuet, momentu baten pertsona horrek hankaltzako, eta arrautza kanpoa dijoa. Que gauza bat da, daukasunian, 3-4 urte, bai, bueno, karo. Bai, edo, igeriketa profesionala itzen da benak eta azkenean bai erabiltzen da belako traje bainoak, aerodinamika eta zuzarenian ondartzan eta de repente onduan doko zunean gizon bat, bueno, ez daukazetan gizon bat izan, gazte bat alde izan bai, de repente hor fardapu deitza jau, fardapo, bai, porque da como fardapolla, bai, porque se te marca todo ahí, bai, Mercedes, o sea, bai, ez da la, o sea, de bai traje baino hoiek, edo, bueno, guk txaparro deitzei eu, en plan, ez dia bat estetikoak. Jartzeituen, de bai, ez dakit nola ditu, baino koloriak eta marrazkiak, estampauak. Zer da hori? Ta nigero onduan bitartean ere traje baino beltzak, bueno, es grisa. Ella, colorida. Osa, ezu, bueno, zara ustarra izan da, ondartzara jungo za. Claro, egia lehenoen itzala asko juten, bagunen seguridadiak eta bar. Bueno, juten itzan, baino rollo gaiz, mitiko gaizki pasatzezu zeratezu. Bai, bueno, izarela eroso. Hori jendeak behira oingo y tal, gero gezurra dala. O bueno, igual ez, baina bueno. Bai, askotan dala zure paranoia hori. Bai, eta gero bueno, zarautzen onda zaudezte, orduan zuek. Que menos. Orduan, karo, zuek ondartzeko uste zuek da gero dago como desierto txikilla. Bai. Bai, kampineru. Hori arginan ondua. Bai. Orduan, gazteienak leheno hor juntatze ginean, karo, orduan, gu jartze ginean atzeatzian, eta ureta juteko inbertzen nun, bueno, la Met Gala. Total, el paseite de la fama. Karo, da gaina esan, rollo, aldapa beira, orduan, imaginau, nila noa kagauta, eta imagino gaina eroriten naizela, karo, urrengo gunean, albiste denetan nao. Bai, karo, superkomentado. Orduan, hor, gaizki pasatzen nun, zezaten nun, joe, denak beira, no seke, eta gero zuk esan desun Andoni, en plan, zure buruan kontua da. Oain ja, me la pela más, alare oain dikan pixkat badao... Bai, baina nik ustot be bai... Eldutze prozesu bat pasau dozulako, porque espero. Jende asko ontzat da bastante traumatikoa uda, eta erabiltzia erropa esain tapauak, edo baino jantzia bikinitza. Eta nik hor, bebai supergaiz, unean kuaderrian, porque nire kuaderrian orokorrian danak dira superargalak, eta ez dauke kriston titixak, eta nizan alo, danak toplesetan, y en plan, nik ez ditin toples, es que me parece una cosa tan incómoda. Gero, bai, es que nian, gero ya bakoitzak. Zauretatik, eta... Bai, incómoda sentitu ezin. Bai, udako egoera horrek askotan dia, horrorosuak, eta gero, beste tema bat niretetara, hau zagoela apuntauta, baina ontxe, improvisando. Ez dakitzu ipesatzen jatuen, baina udan, izer dixakin, hankak rozau itzen dutzuela prakikien, askotan, gonak erabiltzen dugun pertsonei, izaten da, como una tortura, plan, kriston beru itzen dago jarri gonat, ja, eske, batzutan no me compensa sufrir. Bakeu zerosi berdezun? Badukat Decathloneko. Vale, hori esan bernu. Eta bestela polvos talko. Polvos talko bizan beha inondo funtzionatzen, porque gero ya, eltzen da punto bat, itzen diala como bolak. Eta, aurrekoan deskurri dunean, krema bat, farmazian erosileikela, ez dago formato txikixaka, como lako pote bat edo, ez dago kitizena. Baina asko zobia dala... Ez dugu esango ez dugu kolaboratzen marka horrekin. Decathloneko kremia baino, baina bueno, nik momentu zorira biltzen. Beste marka bat esan dago. Bai, bueno, ja, bueno. Ja, baina eske uste dut dala como pa mejorar. Neri begertau izan jat, udan traje bainoekin holan, bastante zabalak baldin badia, playan eta holan, ibiltzian eta holan, eta gero dana, muslo danak rozauta, eta gero irritauta, eta gezatozu, no puedo con mi vida. Bai, nik askotan kantzontzioak hartzeitut azpetikan, bai, azkenian ere ongizaterako, eta hori ulertu zaite. Bai, baina uste dut, hori jende pila batek itxen da belan. Bai, guztez normala da, asko kezatu ez dala higienikoa, bueno, ez dakize keja daude, merapela.com, nire gorputza da, no? Hori da. Eta zure erabakitza da, bakoitzak erabakitzen dau, zer eta nola jantzen. Baina, bueno, fardapo hori, ez jantzi da, fardapo ditzen jo zuen, no? Bai, zuek bai. Te quiero decir. Edo turbo packet, bebai. Osea, aukera desberren. Pro hau desu no ez baiten? Txikitan, nik ustot bai. Vale. Txikitan bai. Bueno, nik erabilizan dut, ineri itxeko, baina ez horrek. Baizik eta karratuak diana. Bale, bai. Baina hotxak bezala. Hori da. Osea, pegauak, baina... Bai, horrek be bastante erabiltzen dira. Bai, nik igerik teko betiko, osea, digamos, galtzamotxa bezala, baina pegauak. Bai, maia bat. Baina, oiek ez.
Eta zuri bestela orokorrian moda gustatzen jatzu. Nei asko gustatzen zait da, eta bai, inguruan bai moda mundu asko dao, en plan jakintxu asko, eta bai, beti gustatu izan zait. Baina ze da, modan eitzen dugunean behar ba, zuei ze da etortzen jatzuen lehenengo hau, esken niretzat da moda, como nik lotzen dut, zure identidadia, munduan aurrian gorpuzteko modu bat dala, alde batetik. Eta gero, tipo, ondo pasatzeko esos eske jendia. Oin dago, azken alexan bastante modan, tipo, jutia, kolore neutruekin. Bastante beige. Bai, como tonos pastel, neutros, eta dana, como oso... Portugal gerrez, tipo, baiet. Portugal, de repente. No, rollo, barka baino, pilates, mam. Bai, baina tipo da, Estocolm girl, Holanda ditzen da, tipo, Estocolmo como pues de Portugal a Estocolmo, guapa. Es que se me ha ido un poquito. Portugal da más como color y chihuahua, baina, bueno, Holanda. Eta, me parece, como, qué triste. Ja. Egunero neutro, en plan, triste zare, gerrisa. Posik zare, gerrisa. Chica... A ber, gisa, ni nahiz bastante basiko bebai janzten. Andok, ez de rojo, gaur etornez gorriz, baina asko nik erabiltzo txurixa, con vaqueros, oza, tipo... Ja, nire kasuan egia da, bueno, ez dakizu egertatzen zaizuen, baina nahi oetela nire estilua neguan udaran baino. Ez daizu egertatzen. Udaran ez neguan. Oza, neguan nahi oen udaran baino. Ze udaran ez gazko jazten. Ja. Kapa gutxio daude. Bueno, hemen jo, ni que fuese... Ez, baina egisa da, udan, asko eskarru jaztezala, eta da, tipo, gutxi hau pentsatu zula, porque bakarrik bizu... Baiz, igual, ondartza soaz, o ez dakize txosneta o farra, eta esatu ba, ez dut jantziko... A ber, eskaz genean, udako outfita niretzat bintza da sandalia batzuk, edo txankleta batzuk, galtza batzuk alba da, un poco holgaditos, edo finak, pues lino eta oinolan asko erabiltzen dala bebai, eta gero, kamiseta bat, edo alkandora bat zieso, holan, baina... Ba, bueno, eto askola. Ez gaurrez. Da udara. Ez que, bai, ez baina... Zure outfita udarako zein da? Nei, ez que sandaliak eta ez zaizki gustatzen. Ez que hankak ez zaizki gustatzen, orduan... Baina zure hankak edo hankak generaliak. Bai, txolituak dia, Zuriak. Ez que, eta mazita ia, Ja, baina ez erakutzi. Osa, inkomoda huiteie. Ez que... Da como... O sea, qué grosero. O sea, serio, en plan, hankak ez zaizki gustatzen. O sea, satarra dia. Baina oso gutillak. Hombre, claro, espera sin ibili. Baina, ostra, satarrak dia. Bueno, bai. Egia da. Hombre, a ver, hankatxo bat... Bueno, a ver, txikitsua, ba, bueno, polita, baina etortzalen basea, talla 47, ba, bueno... A ver, ez hori da txalupa bat, ez que... Claro, jartea zu hor, hanka... Claro. Ixa zure burua baino handixo bat hanka bat. Zuk zeta jakazu? Hogeita maze. Ta zuk? Nik 42. Ah, ba, nik 42. Ah, pues ondo. Bai. Ordan, hankekin dauko zu hor. Bai, etxaiak. Defetitxena da. Eta ejatzu, zapatiak edo erabiltzeo zunean ejatzu egosten. Ez. Ez que... Neri adibidez asko. Bai. Ordan udan horregaitxik nahi xagot jotia. Sandalia batzuk nolan más... Ondartan honian bani joa, txankletak. Ez pentsa bain, botakin joan ikan ondarta. Baino... Ordan, zu izango zinean team sandaliak con calcetines. Ez. Vale, porque es que hori iruditzen dara super antiestético. Zer, baina, a ver, segun ze sandalia, bali, ma rollo velcroako oiek, galtzerdiakin ez mesedes, Andrea, mesedes. Ez que ni de coña. Tipo, tebak eta lotzeko txankletak, bai, ni bai. Bueno, sandaliek, bai, ni bai niz hori. Gaur zueko da duzkat. Vale. Osa, diriez zueko batzukin, bueno, aldotu lertu gai. Hori nahi nun esan, horrio, oain modan dauden... Birkenstock. Hori, Beste marka bat. Beste marka, jo, ez digu. Ez que, markekin biziga. Niri hori, nikonturatu nintzen, klinesak, ez diala klinesak deitzen. Claro, ez. Marka bat. Mukizapiak. Eta vaselina. Hori da. Vaselina. Ja, nik kakaua deitze jat. Nire kakaua esateko, da baina ez dut asko erabiltzen. Nik mogoion. Baina hori, ni naiz maz deportibako la, o bestela, azken aldian, obses mokasinakin. Deneako, eske, bueno, ez da erakutzi. Bueno, hemen gimnasia. Ez da ikusten. Bai. Hor bai. Oie, que imagen, no? Bueno, a ver, alnu nola. Eskerrak ejako la gustatzen hanka. Meme bat. Ez que lit. Ez que egixada zuri te pegan mucho mokasinak. Edo zer gauzakin aldia eraman. Osa, nik gaur txandalian noala, edo zer gauzakin eramaten. Eta nik ustot gero bebai da, zure aktitudia bebai zein dan. Bai, ez que, lehen ozuk esan desunakin barka, unain esan moda ez dala bakarrekan jantziak, ez dia jantziak bakarrik. Da,
zure jarrera, aktitudia, vibesak, zure pertsonalidadia, zure estetika, denak indoa. Guztiz aduz, nik beti izategat gure lagun bati, Txaritai, bueno, Txarai. Txara. Txara izen hau. Ez, oier, baina Txara da, ez da bizena, bere bat Txara. Bueno, eskuminak, Txara. Bai, Txari, zeta. Txarai beti izategat dala, oza, modan inguruan asko indogu berba, eta dala pankarta andante bat, porque beti dauka kamisetak oso mesu handixekin. Ja, eta zure gure aldarrik aztaia, Claro, baina, eta ni ez naiz ni Paolakua. Oza, normalian erameltutelako kolore asko, baina ezen belan kerriston mesuak. Eta hori bai, kamisetak eta inglesesko testuekin me dan una grima, katalanez eta euskeraz bai. Ez que marka bada. Ja, pegatina jarri horrengoan, que no colaboramos. Ja, sartadea, no? Te imaginas. Baina ez... Bueno, laizter igual moda eta eukiko dugu ropa... Bai, merch. Se viene merch, datoren ikasturterako. No, se viene, nilla, sandot, bombazo, exclusivo. Bai, Mesedes. Modeloak beraren baituzu, Hombre, claro. Sin dudari gabe. Más que zuk ja modelo lanak itxen dituzu. Ze hor dago... Cuéntanos Dark.studio. Irura bat esango du, bat bita iru. Dark.studio. Bai, oza, soy el pesau beti hori esatuna, baina Dark.studio nire laguna Markel, onena. Oza, leheno esan dizuet nire inguruan modazko da, hola. Bueno, Markel da, moda diseinatzaia, eta bai, onena da. Nik izan beharra daukat, kinebala bere berri, oindala 2 edo 3 urteko gaztea sarietan iratxe, kainakai, agertzen bera, en plan, esan izan, eramentzuan galara, baina bebai bideoklip baten. Bai. Eta nien plan barkatu, nondik erten da fantasia. Bai, hori izan erdoileko kolekzioa da, oza, intzun pizkat, nola ditu, herri jokoak. Bueno, berantzerako. Atrebiu. Nepalo. En plan, pizkat horren inguruan ez da, hori izan, ari jasotzaian Pentsa baten fantasia bat, fantasia maksimo bat. Bai, oza, behar dakan, hola, imaginazioa eta gauzakiteko gaitasun hori da. Nik proposamen badaukat beretzat, beti itxen daudana, como bakerua zurixa. Bai. Upcycling. Bai, baina tela batzuk pintatzia. Behitu. Karo, nik ez dut pizkatzu bat igual bere estilotik urten gara, zeka dark bere izena. Claro, baina un rosa dark, morea. Bueno, igual oaintxe bertan ez, baina etorkizun nahi behira. Claro, urrengo urteko udako kolekzioa, igual. De repente sartadia dark, hola. Bueno, badao, Nik, itxe madau pasarela bat edo nik itxe jat, joiak, esaiozu. Vale, bueno, esaiozu ez, urrengo. Baina bebai. Urrengo evento baterako, pues igual eskatuko jau, que nos haga un outfit. Nik gazta esaritan bere, claro. Ez ginen entera, nahi baldin mozu daukozu ikusgai, ianen blogak, mundu guztian eta daukozu, vamos. Nik egun hortan, oza, etzan konbertsazio normal bat, en plan, apa kaixo semos, neria esan, apa kaixo anek dar.studio. Bai. Berdintzen beste. Baina egisa da oso ondora manda outfit hori. Ez que munduko bero ambizena edo zeinek ezin dago eraman bez. Aktitudiarekin hori da. Momentuan kagauta, no esaten on, igual oso estrabagante toren ez, baina gero, ez que asko bak ezu zerrekite egiten betaurrekoak, eguzkitako betaurrekoak empodera huite izue. Asko, dak, oza, nire outfitian justo gaur ez, bueno, claro. Baina, betaurreko batzuk, gaina ez dianak ikusten noa behiratzezun, ja, lo más. Ni imprescindible. Eta zu normalian, edukisa grabatzen dozunean, bai, lanerako edo zuretzat propio, saiatzesa zure estetika hori zaintzen, edo da en plan, mira, no, soy natural eta es como soy. Ja, a ber, askotan nahi asko gustatzen zait ondo jastia, baina bai egia dela segun zen momentutan, bueno, ez dezu pentsatzen, egunero ezin dezu jundiba.com. Orduan, esate izut, egun baten outfita errepikau berra limat, pues es lo que hay, porque denak ite deu. Denak ite deu. Baina uste dut hori dala logikuena, ez? Osa, ezin dozu euki 365 outfit. Hori. Eta balima daukazu, miratelo porque asaro bat do. Baina neri mesuna zuk bai daukosla tok bat, dala honekin hileakin ez? Osa, tipo, como eukitzia beti oso ondo rapauta hau, zuzen flekilua. Egia da oso askotan, oso ustetela ze mitiko desatezula que pereza, no? Baina, nik konfiantzazko pelukero badakat, nere aita, hementan. Benetan. Karo, nere aita ez da pelukerua, baina nik berak itxotzu dana. Karo, erosen un mitiko makina, eta nere aita, eslei, en plan, kriston eskua daka, deneako josita dena ite, en plan, bai. Osa, te quiero decir,
rarra iteit, porque gaina, karo, geroz da gehiago mostet, en plan, fijatzen limesazte... Ayama, me caigo muerta. Geroz eta gora, Ayama, ez neman pentsatzen hain beste. Hau da gero itxeko oinain modataren... Oye, beste memeatako ya beste. Hau da oinain modataren muletak itxeko gero. Karo, digo, baina zuzena izan berdu. Asko kesantzin, ez da kesenek esantzin, albinak esantzin nola. Muleta dala, baina horraro badala ze zuzena dakata ez da. Claro. Nik beti baina guai dago. Bai, oza, flekiak zuzena hon berdu. Eta zema denbora zoiaz horrekin? Gauza horrekin buruan. Peluka horrekin. Felpudo horrekin. Andoni bilimundu. Osea, alze izan zuzen, guazeneko zuzen pelukinaki. Imagina, se me han mofet. Ez. Osea, reala da. Baina, eukidoz beste lehen hau beste zeo zer... Bai. Baina, en plan, beste kolore bat... Pasado, o sea, pasado oscuro. Ez da, una komentau. Bai, komentau, bengo, eta nel zirkoa enbero alima deu zirkoa. Leno era maten un rollo pelo champi. ¿Pelo champi? Sí, sabes. Alba, me encanta. Hola, itenon. Ay, ama, me encanta. Hola. Justin Bieber zauztarra. Ez da kate menandakat. Bueno, gero erakutzuko zuet. Bueno, gero bi aldu argazkixia eta... Ez, de jarriko. Bai, Justin Bieber zauztarra, tu. Osa, gaina, teñitzen izan eroskiko sakin. Baina de rubio. Rollo goikoa. Es rubio, rollo... De colorado un poco así. Tipo castaño, claro. Vale. Hola itenon. Ayama... O sea, biogorik guztia. Literal, o sea, lepoko miña. Lepoko miña total. Tenía un cuello cisne, momentu hortan hainbeste gola inda. Claro. Ta gero ya... Karo. Gero ya hortikan pasanitzan muletea, baina un mulet como... discreto. Hola, pizkat hemen da, hola. Es que me ha recordado el meme de Amaya Operación Triunfo Cua, que le hicieron los estas en el pelotas atendau. Rollo surfera. ¿Qué rollo surfera si yo soy de Pamplona? Pues Sus Arautzkua, pues claro. Claro, rollo surfero. Claro, herriak bultzatu zin, ez? Herriak bultzatu zin, rollo surfista hori eukitza, Da depresiva, represiva. Bai, guztiz, oza, azkenean baleko irazoaz da parte izateko, ez? Ba, rollo surfista horren parte izateko, ba, metxa batzuk. Inoiz eukido zu mitiko, nola ditzen dira, eskeita, oza, nereko herrien zuan lonja eta gero penixa zara txikixa. ¿Se? Holan, eskeita. O sea, es... Sanchesquilla. Pues, por ejemplo, claro. Nik eukidun gaite sana. Ez. Baina mitiko koloretazkoak, como gomazkoak, nik hori haukin un txikitxo bat. Bai. Eta ibiltze zinen. A ver, rollo, oparia, que ilusión, lehenengo aztian super guai, bigarren aztetik aurreak. Eriko herrian egon zen super modan, en plan, bai, porque gero, imagina, malekoia, no sé qué, tani, a ver. Nos la suda. Zan maleko izizu bergarakoa zea. Claro, hori, ni en plan, ja, baina juten ganien kostara, tani. Bergaran malekoia, gogo bebai, Bergaran? Bueno, a ver, bai, guk deitxu izan jau malekoia, guain rekta bat izan bide berri beko zonia, errekako kurbia, eta hor, infernokua, eta horrein malekoia, abogada viva. Es un bergara inoiz. Era es un bergara inoiz. Es muy fuerte, Bueno, bakizu. Bueno, neimareko eraman parritea. Pues igual urrengo dukizortzaien bazkaixa, ni eiriburu bat bez bergarara. Guazen herriak sustatzen. Gainera garraio bergarako bastante gare. Bai, eta garraio publikoa oso ondo heltzen da. Bai, bueno, bidea pixkatu. Eta, bueno, nik nahi dutena da pixkatxo bat salseito, en edukizortzaiekin. Orduan, nahi dutena da galdetzia. Zure ustez, zein dan? Ai, ama! Edukizortzaietatik, behintzat ezagutzen dozunetatik, euskeraz sortzen dugunak. Zure ustez, zein dan, hobetuen janzten dana, eta zein okerren. Eta ez dau balio inigo aranburu esatia onena dala. Zebera badakigu modan aditua dala. Osa, okerren bai, onena eta txarrena. Okerren, bai. A ver, oberena... es que guain inbereto la pizkat panorama pizkat ireki burua, o sea, ireki burua es, plan, mentia. Oso ondo jastea, pizkat bainez gaztea saritan dagoela fijatzen, panto, me encanta. Nei estilua, o sea, niken un hori jantziko, baino gaur egun bere estilua eukitzia oso ausarta irutze zait. Eta behar da, beak esatezun usted bideo baten alo, izan hortera. Nos encanta. Moda jolasteko da, probatzeko da, orduan nik panto, esango nun, eta bestela, hola, rollo pizkat nere estiloa eraman da, a ver, pentsatzen nahi naiz jeje. Bueno, anepere oso ondo jastea. Vale. Ez que gustau zitzaiten nola, eramantzun look bat gorria, oso guai. Eta aneurrez dire ondo jastea. Bai, como xalada jastea ulertze zait. Oso igual,
Anepe bat adiozan nere estilo gehiago, en plan, más como tal, como diva, eta ane da como más xalada, eta panto da más, en plan, Nik horrezan beharra daukat, June Malkorra txikitinia. June! Horrek, kriston outfitak erabaten dau beti, Bai, outfitak iteitula. Oso eleganta, eski zain eleganta. Bai, baina gero txarrena, a ver, eski, gaizki ez da jasten norbait. Ez da gaizki, basiko asko gizonak, azkenean basiko jasteia. Osa, gizonak, en plan, eduki sortaik gizonak, denak. Bueno, Iker Iribarrenek baka bere rolloa, Bai, Ikerrek bere rolloa dauka. Tal, gustatzen zait. Eta Danelek igual bebai eukia bai. Más rollo. Bai. Baina, bueno, pues una nueva, pues igual da como más básico. Azterak orduan. Bai, una nueva, o zein gehiago. Ales, nire ustez Ales beba zitan ze bueno, pasa. Zure bai bizka. Bai, egisa da. Ni oso basikoa naiz. Baina, oza, nada malo con eso, baina bai egia ala, ni enitzala hola jantziko. Oza, lo que sea. Por lo que es, baina... Ez, baina ez dalako zure estilua. Hori da. Ta panto adibidez, enitzan hola jantziko, baina gustauko zitzaiten en plan, hausar baina panto ketazuk bastante match itxen dozu. Hombre, panto nere ama, panto... Es que panto. Viene bien. Bai, baino, a ver, gaizki ez da inor jazten nik ustet, Hombre, nik ustotitza hori dala, ez da gaizki jaztia, da... Ba, bueno... Ez diela atrebitzen, ez diela beste bustitzen. Hori, nik ustet, behin eraman bi kolore potente batea, alojun probatzen, ez que gero nire zela ere bai ilun juteana, baino ez dakit metelu unas gafas. Ja, ni beten eize kolores. Egia behitu, Iker... Egia ondo jaztea. Bai, Ikerrek dauka bere. Ez que hola neon como orokortzen, en plan, mutiak, no sé que baino, Iker oso ondo jaztea. Bai, eta gainera bigotiak ineda bai, oza, dauka beste rollo bat, ez dala in basikoa. Bai, eta Danele, bai, pues, eramateitu, bitxilla, jaola, atrebitzeia, orduan, bai, nik uste, bai. Bueno, eta hemen ikusten da, ia nahi gustatu jakola berbaitxia. Bai, Zala salsero de por vida, oza, holan jaio zinan. Eta Ianek dauka podcast bat, bai, deitzen dala Marmarrian, dauko zue, lehengo denboraldi guztia ikusgai. Que circo. Bio esklusiba bat maiti, aber, bigarren denboraldi xa dator, ez dator, zer tauko da. Nik lehenengo, osasambre, lehenengo kapitula zirkoa da. Zirkoa da, oso prekarioa da. Lehenengo gonbidatua. Ez esan. Bueno, get off the record. Hombre, get off the record dena erakutzeko izuet. Baina, a ver, dilema bakat. Lehen gurtean lehenengo temporada zirko izan zen ze neon como a contrarreloj. Vale. Unia bukatzen tal, no seke, lanakin, ordun, igande hortan ata berbali mazan, igual igande bertan enitzen grabatzen, o larun batean hola, eta editando como una loca. Ez que nengo momentuko... Ordun, bai disfrutau nula prozesoa, baino presioan neon. Era... Ta oaingoan, pizkat, lasaio hartu eta asuntua, ibitu lasaio, kaina da, benekan ez errigo, al pie de la letra hemen, baino, karo, asko kesate, Marmarrian, no seke, inberko zu, no seke, karo, eta zuek hau bakizue, lan asko dao ez dana ikusten. Ta lan hori ez deu, hola, kaleatzen edo argitaratzen, ze atzeko lana da, eta askotan ematen ez gala ies erreiten, baina aigea, eta gainaba podcast batitia zuek bakizue, zenbat. Bai, lana da, askotan ez dala kontuan hartzen. Eta gonbidatuak, oza, jende esterno askokin hartu berduzu kontuan, gaiak, gidoi bat zena izan, nik igual Marmaren esan ez daula gidoi ikan, bada hogero eskematxo bat gutxinez, no, zuek bezala. Bai, minimo bat egon bida, bueno, guk... Hori da, ostras, que luego nos lo neria da, en plan, notas en bi punto da, ya, te quiero decir. Baina bai, hasi nahi ziten, aurten ez denai gertatzea, balen gurtian bezala, bai, biltzia justu ordu nahi dute ukipizkat de reserva batzuk, eta geroia kalerau. Atrebitzen ez esatea, ekaina nik uste, hasiera ongoala ekaina. Vale. Soseren hasiera ongoa. O... Hori nahet, gutxinez hori nahet. Laizter eukiko berriren bat behintzat. Osea, promo bat edo zeo. Bai, promo batzuk igual eukiko ituz. Vale, Marmarrian zera berriketan, osea... Bai, da, bueno... Bai, marmarka, no? Bai, pizkat nera monan, omenez, bueno, nera monan juntanean, ba, pizkat bere omenez nahi nunin zoze, ez da, beak beti nire lenguzina idan egizate zigun, berriz, Marmarrian egizazten, no seke, pizkat como kotillatzen, egizazte berriketan. Bai. Ta malen frantxesenak ez dakit ezagutez. Malen, claro, yeah! Ba, neon behin unian, zen niken zea unainun uniko lehenengo urtean atea, da enun atea, eta azkenen urtean esan un, inin berdet, 6 jartzeiun, nahet izatea zozen plan, izketan, pero que sea un poquito mamarratxo, ta malenek. Marmarrian gaina zure izena daka, ian, tanik, malen honen azea.
Así que mendikan Malen... Pequeño apunte, Malen, hau jakingo zu seguramente, baina guretzat beti Malen da, Malen euskalduna. Porque beti dago, osea, euskeraz dana superzaindu, superrondo, osea, Malen... Onena, Malen onena. Ez gan espero ni palo, este crossover, Malen zuk de qué? Klasikoak. Kasetari. Claro. Ba, orduan kafetegiko egun baten, bueno, algunas kodia kafetegikoak, baino... Ba, bueno, tarte batea santema da. Tortilla pintxuak. Nei tortilla te gustatzen. Baina, bueno, kalimotxon bat beste. Bai. Baina, barbarrian badator. Vale, geratuko ga, esklusiba horrekin. Barbarrian badator. Eta, bueno, hemen geratzen jau gauza pila bat zuri galdetzeko, baina denboria pizkatxo bat aurrera doianez, eta atalonei pizkatxo bat, amaiera mateko daukogu publikoan galdera. Hordan, publikotik galderatxo bat bialdu dozkue, eta da, zu Zarauztarra izan da, ziurrenik askotan, pues, ondartzatik zuzenian poteora egunza. Orduan, zein izaten da olakotan zure outfit favoritua? Osa, outfit? Claro, outfit bakarra. Zaneria o jendiana orokorrean? Zuria, ezen duzuna, rollo. Nahi ondartzera, baina gero poteua dago, pixkat jumila zapituki. Karo, poteua balimadok, bai txankletetan junbertezuz, aurretik ondartzen ontzea ordu, me tengo que joder. Osa, hori gauza ya mesela. Porque, claro, hankadanak erakutzi behar. Karo, ta beste mundu guztiak bai. Baino, nire outfita izango zan, galtza batzuk, bakeruak igual, pixkat, xabalak, motxak, baino mitiko bagi, rollo luzetxua, modan daudenak rollo skater, baina eta skater, porque yo de skater, que, no? Ta gero igual, kamiseta rollo ontakoa, ze azkenean aurre bada oso ondartoka zen. Bai, fintxua da. Fina da, eta pixkat emate jo hola urban style hori ez. Ta gero bai betaurrekoak. Ze ondartzatik anetorrezea, hiliak pixkat dazkazu alokadak, orduan. Gaua da, bueno, igual gaua ez dakit izango zen, iuntzen nahi da, orduan igual, hasieran betaurrekoakin, pixkat sartzeko tabernan da, bai, en plan, jakin ondartzatik natorrela, baina jamen nago. Hori da, eta gero, iuntzenean, betaurrekoak gora, eta pixkatola horraztu ite zaizu, hilio, pixkat hor mantentzen zaizu. Bai. Eta, hau ez dago hemen, Zarauztarra izan da, zeiritze daukozu turismo masifikatuakin udan? Beitu, nik hor egiaz ingoet kritika bat eta autokritika bat. Karo, hemen turismo aiteko ereduik egokian esango zan, rio turismo jasangarria, eta ni horren alde nago, baina bai egia dela nik ez dutela egiten. Orduan, hor bai dakatela zehose aldatzeko. Orduan, baena hoitzeiteko, ez? Zarautzer dagoen bertan, herri hiri bat, eta hiria turistifikatzen, eta gaina bihurtzen rollo Benidorm. Herrikoantzan mierda bada, eta bai, etxe bizitza kontuakin dare bai, perkal bada, zegoen dela gutxi ate haue, albiztat Zarautz dala... Bai, Zarautzen ezin dala bizi. Ezin dala bizi da, Espainiako, bueno, zera dala... Bai, hori da. Orduan, bueno, pizkat, me tiro corazones, ez, bueno, irutze zait, horrei altzaiola irten bide bat jarri, edo muga batzuk, ez? Eta baintxe bertan, Zarautzen boteriakaen pertsona hauek, ez dira laifoka hor jartzen, eta turistifikazioan eta turismoan ideala jartzen. Horrek, pizkat alde txarrasko aska eta penagi emateitena da, pizkat herri izaera galtzen nahi dala. Eta herri izaera galtziak, pena mateu, azkenean, naiz eta Zarautz haundia izan badaka herri izaera hori, eta herritarrak da, noski herritarra askala, baina, sentimendu hori, ez? Pertenentzia sentimendu hori badago. Hori da. Orduan, bueno, pizkat hori kritikatzen, baina gero esatet, kari, baina gero zugre hori ez tezuiten, gero zukutez ere bai, beste tokita, eta ere bai, berdina aitetez. Baina, bueno, nik ustez, denak dazkaula irten bide batzu jarte, eta gure errore edo akatzei ez, soluzio bat ematia eta ikastia. Eta, ze iritzi daukazu? Etortzen dien turista horren outfiten inguruan. Zirko. Lehenengo gauza, zirko etortzeagatik, da bigarrena gaina hola etortzeagatik. Osea, gaina rollo etortzea, en plan, Zarautz izango alima esan Times Square, en plan, zapiak, no seke, txapelakin, betaurrekoakin da, como cariño alare, erringozea. Bai, zurixasa. Bai, en plan, erringozea, en plan, pobrecita, ¿sabes? En plan, konturatu maiki. Konturatu bai, eta asko udaran da, galtzaluzetan da, hola. Ez detu lertzen, eta ondartan dola da galtzaluzetan. Osa, ondartan da tola vida galtzamutxetan. Total. Ta, en plan, txankletetan da, hola, por mucho que me joda, ta listo. Baina jendia ez da torbate prest, no. Bueno, super gustora ian, hemen zurekin etxarrita, baina ez lasain. Ez que ni, jarraitxuko ginoan hemen, 5 ordu berbetan, baina jolasteko ordu aldu da, segu jolastxo bat itxen dugu, orduan aurrera gaurko erronkadia.
erronkadia. Beti bezala, kartzen dugu jokutxo bat, gure gonbidatuekin, pixkat ondo pasatzeko, zeberketan ondo pasatzen da, baina, klaro, eske, dana txile ezin da izan. Ez. Orduan, gaur kartzoten jokua da letra kateatuan jokua. Edo, bueno, ez dakit oso ondo nola izendatu jokua. Kateatuak. Bai, osea da, hitz bate proposauko dut, eta hitz horren azkenengo letrakin hasi beharko da urrengo hitza. Ostras, pentsauin berdet. Bai. Eta hitza izango da match. Match, de matza. Oza, atz da bukaera. Atzekin hojabe. Ezekin hasi behar. Letra. Oza, match, ezekin ointzuk beste bat. Vale, sakona. Armairua. Nerito kauko. Vale. Armairu A. Arma. Ni naiz. Ez ni naiz. Amodioa. Dana A. Armairu. Ai. Ustela. Askatasuna. Zabite okorridu jatena, amnistia. Edo zer gauza alda izan? Bai. Abaltzizketa. Zer da hori? Herri bat. Pues oso polita. Superpolita, gora abaltzizketa. Osa, akin bukatzare bai, no? Amore bieta. Oye, dena akin. Ja, eske zuek, bai. Esan du, has behar. Bai, amore bieta. Amorante. Emozio. Jode. Oztopoak. Kirtena. Mierda, berriroa. Bu. Atxoa. Bale, ezkenengo irurak. Vale, atxoa. Es que... Bueno. Ez. Vale. Askartasuna. Por ejemplo. Baina eske akin bukatzea. Oye, kriston original. Konturatzen gabizena da, hitz geixenak akin bukatzen dira. Claro, zuek, gaizki planteau dute. Ez, berdin. Ez que da itxatxi. Bueno, o bestela, azkenengo erronda abokau gabe. Venga, vale. Beste hitz bat planteauko dut, vale? Vale. Venga. Kirten. Suaz. Narrazio. Bo segundo. Okela, eso se da, no? Akin bukatzen da. Zose, okela, se da. Bo segundo euskazu. Ez esan hori. Orbain. Nebar. Nebar, errekin. Bai. Rotabator. Zeda hori. Ez da, kitzuek, jazta. Andoriz da zizit. Rotabator. Ruiz. Que ez da existitzen rotabator bat zeo da, baina erderaz, ez? Ba, orduan ez da balio. Espainolez ez. Así que bueno. Ianek irabazia otxalo bero bat erantza. Bai, beran erabazia. Oye, gauzat, plan hontan ez dakit nola ikusiko zaiten, zebeti horrein hau behira, baino hemen txepa bat ateako zait, bueno. Ez. Ke ba? Gero peruk moldatuko da beste. Bai, peru in magia, mesedez. Bai. Bueno, pues hause izan da, ja, oin ez dakitze euskalki. Hause izan da gure gaurko jokua, pixkat izan... Geratu ala pobre, baina ezke... Azken aldixan, azken aberretan tukutuko eta... Bai, eta kontua, geratzen gaula denbora gutxi, pues azkena eta etxerarako, orduan. Asko luzatu gabe, azkena eta etxera. Azkena eta etxera. Bueno, Ian, pena handikin helduga gaurko ataleko azkenengo atalera, azkena eta etxera, eta hemen itxen duguna da hiru galdera, tipo bronkano, danei galdetzen jeuna, ordan lehengua da azken aldixan, zenbat sexu, keno. Zena zunear esaztia. Ez da plana. Ez, da, zure agendan daukasun pertsona famatu edo ezaguna zein dan, eta zela lortu duzun pertsona horren telefonua. Pertsona famatuena, Bai. Te imaginas zue... Que pringao. A que poco aspiras. Ba, ez dakit. Aldet behirau. Ezin ez behirau. Bueno, aldoz begiratu, baina... Ez que ez dakit. Ez que famatua hola, ez que... Baina famatua alda ez izan eduki sortu. Hori, ez daukazetan izan bez... Imagina politikari bat... Ez, ni politikarik ez, eta eskerrak. Aktoreren bat... Naia Sillero. Venga, por ejemplo. A muerte con la Naia. Eta Naia Sillero. Zela lortu dozu bere telefonua. Ze bueno, gauzatxoak datoz. Gauzatxoak datoz delako. Vale, gero, zenbat diru gaitxik jarriko zinean leku publiko baten biluzik. Hau da, imaginau. Zarautzeko malekoian biluzik.
Ostras. Zenbat diru gaitxik? Osea, burradat, gauerko ziene, baina burradat rollo... Zenbaki bat, biou. 50 milioi euro. Vale. Hombre, porque gero zure gorputza hor eoteko rulando... Claro, es que hori da. Ze jendia, osea, pertsonat bilusik ikusiko zuen, da jendiak ez ningo, ez da beirauko, jendia, hola... Bai. Eta gero jendiak abez berzi etxen da ben irudik. Horratikan, 50 milioi euro. Egisa da, azkenengo, denboraldi honetan, danetik egon dala, Ondia gonbidatu batzuk zan da bela, diru asko, bestatzuk oso gutxi. Zein izan da, hola, diru gehien esan? Zuk, momentu honetan zuk. Eta gutxien? Ustot, Maitek esan zebala gutxi. Maite Garmenek esan zeban gutxi. Bai, que la Maite. Nik, osea, es que nola enuningo ni mozkor, osea, ez. Ni bainotan nago zara eusko ondartzen biluzik. Hombre, nire bai, de gaupa. Hori, baino, karo, eske gauza da, gauian, claro. Hombre, gauian bari bada, bueno, €1. Bai, baina atzalde baten turista guztiekin orte, pues como que no. Hori. Eta azkeneko galderia da. Palo selfieekin etortzen. Abertzen aixau dozun. Vale. Zure WhatsAppeko elkarrizketa danak publikoki erakustia, edo zure bizitzan gertau jatzun egoera, bueno, pixkatxoat, lotzagarri edo random batekin telesail bat edo pelikula bat itxia. Nei bak eso fokoa que me encanta, bigarrena. Se bestela, o sea, lléveme presa. Berdina zen emanik, eta zela deituko zen? Nola dituko zen, es que, bai, mamarratxeo, circo, es que olakon bat. Ya te pega. Ianen mamarratxeoa. Oye, nik uste torrektorkizuna dagoela, Marmarrian. Oye, pues, norbaiten nahi balin bao... Marmarrian telesaia. Produktorak... Imaginau, Marmarrian telesaia. Me encantaría. Es que imaginau. Yo de actriz, contratarme. Mesedes. Un cameíto nos puedes meter. Ni protagonista nahi. Bai. Hombre, claro, cameo batekin nahikoa. Bai, luego nos invitas a la premier eta listo. Hori da, eta itezue hola, sejanarekin lotuko zen nuke telesaia hau, eta gelatina esate deu. Eta fotokola ingo dotzugu, eta listo. Ba, bueno, Ian, oin daukaguna da galdera pozoitxua. Aurreko ataleko gonbidatuek idatzi dabe hemen galdera bat zuretzat jakin gabe zein zinean, eta gerozuk lagako dozu urrenguendako beste galdera. Orduan irakurri, altuan, eta erantzuten dozu. Zintzotasun guztiakin, Ulertze oso letria. Bai. Austen unxua beho izango zala asuntua. Noiz erosi duzu azkenengo aldiz barruko erropa. Esan berrakat, enaizela goatzen. Ze normalean de calzoncillos ando bien. Orduan... La galdera bat, osea... Ez dakit, azkenengo aldia igual lehen gurtian hola rollo zarautan merkadio atortzanian, eta mitiko... Ez que nik calzoncilloak erabiltzeitu de goma, en plan, osea, de ez... Oie, bai, osea... Rollo a ver, es que maia motor, bai hori da baino pegauak. Orduan, osea, merkadio atortzeanean, beti eroz, bueno, nik ez normalean ere ama jutea o nere aita, orduan pues oye, pues ekarri bi hiru kaltzontzillo, no? Ta listo. Baino azkenengo aldia ez dakit, eta ez lotxamateitelako, la verdad. Nik ez azkenengo aldia, igual, oindala urte bat elan be, bai. Hori, ez que nola, oaintxe bertan, osea, beti asko, bai. Orduan, beti hobeto da sobran eukitzea justu baino. Bai. Nik sujetadoriak sarri xau, tangak esan bestekan. Bueno, eta galtzerdiak bai balio, bueno. Claro, bai, bueno, galtzerdiak... Es que, bueno, barruko erropa es, no? Bueno, barruko erropa más... Bueno... Galtzerdiak kuendala ia bete bat. Bai geixau erazun dutela. Me encantan. Entre que galditzen dia parejak, dakize, osea, askotan... Bai, eta nire guain nola mokasinakin full naon, pues galtzerdi txuriak bernitun, kontrasteiteko. Decathlonekuak oso... Bai, ez esan bere izena. Eta barruko kamisetia erabiltzeko asa edo ez? Beitu, barruko kamiseta... Neguan batzutan bai, batzutan bai, batzutan, eske ni oso, bai, cozy, jutia gustatzen zait, baino rollo biola azkal, oza, ez en plan... Normalian ez ditut erabiltzen, porque nire asko izer ditzet, de hecho... Ez que me quiero estar berbeitzen. Bai, baino ez, normalian ez ditut erabiltzen. Vale, bueno, pues, azkenengo aukeria, emango dutzu daukasun minutu bat, itxeko promo, nahi dozunana, zuria, proiekturen batena, zure proiektuena, nahi dozuna, baina minutu. Zarautzen ana, esuna? Bueno, nik esan berra dakat, super eskertuta nahola, gonbidatzagatik, eskerrik asko fantasia, zehazte bakizue, que os amo, eta promoiteko garaian, hori, Marmarrian laizter datorrela, bestela saretan segiteko Marmarrianen Instagramen, YouTubeen, bla, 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 nazuen tokian, ta Ian Ruiz, bostetakin ebai, nazuen tokian, eta nik, hola, promoa ja alde bat hautzita, proposamen bat ustet airean da, zuei behiratzeizu eta esateizuet, zozein berko deu, no?
Udara ibeira. Horla gatzo. Bai. Horrekin uste izuegu. Hauxe izan da dana. Así que, bueno, zuek. Eskerrak ematia. Ianei, nola ez? Goienai, aukera hau ematiarren, Peru editatziarren, gure jarraitzaile guztiei. Eta adiz, denboraldi hau aurrera doia, Eta geratzen dira, atal gutxi. Eta horrengo ikasturtera bengira, mertxana. Eta hirugarren denboraldi bat, pues ikusko dugu. Bai. Oporrak bia ditugu be, bai. Bai. Baino, egongoa? Bai. Eta igual urrengoan, oie, pues igual... Beste zehozekin etorko. Zauzatxoak ingoitugu. Bai. Agur zuek. Bueno, eskerrik asko. Gora sartadia txintxin. Gora txintxin. Osa, honen adia. Toma! Agur!